Eraikuntzako hiru langile zarete. Betidanik izan zarete ezagunak, andamioetatik jendea piropeatzeko duzuen ohiturarengatik. Gaur hemen motzeko andamioan zaudete, eta taberna jendez lepo daukazue piropoekin daukazuen trebezia erakusteko. Guapa maziza eta zu tipo zatarra, zu tipo zatarra. Ahotik juden zaio honetxe indarra. Ba hor dago mutila, degu nahiko eharra. Alare mendago pitillo baldarra. Hortzutik dagon hori ez dugu kaskarra. Hortzutik dagon hori ez dugu kaskarra. Horratzean daukat nik begira morena, begira morena. Nik horretxe jorantxe ingo nion dena. Horko morena hori baitia buena. Kaixo igone aizuzu zera ederrena. Ez dakizuzuk baina hau degu zezena. Eta ikusi alde zute, rubia guapa hori, rubia guapa hori. Gehiago gustatzen zait, nahi txano gorritxori. Ba, neri peli rubia jartzen dit gori gori. Berekin joan itzan ez esan inori. Neri etzait gustatzen, gustatzen zait hori. Neri etzait gustatzen, gustatzen zait hori. Andamiotik jaitxita, ez naiz ni berdina, ez naiz ni berdina. Ez esan beharrik hori da jakina. Zu daukazuna dala nahi eta ezina. Eri sartu zait gaur bait, kriston maite mina. Zure zainago hemen txe, zato zerregina. Zure zainago hemen txe, zato zerregina. Lanik ez dugu egiten, hau da albistea, hau da albistea. Emaio zu morena izuk oinalpistea. Horrela mantentzen naiz lira indagaztea. Hankatartea daukat oso potentea. Emozionatu zaigu orantxe bestea. Bukaude hueta, goazen etxera, goazen etxera. Nahi badezu etorri legazpi aldera. Nola aizu etxera, hau den nik aukera. Ez naiz nibela joango zurekin batera.